5.200 euroko kalte ordaina eskatu dietu Tubacexeko zuzendaritzak Ernai antolakundeko 6 kideri, enpresan jasotako lan heriotzak salatzeko eginiko ekintzengatik. Edozein langile bere lanpostuan hiltzea badela latza adina kalera irteteko eta martxan jartzeko, baina ez hori bakarrik, eskualdean 10 hilabetetan 8 langile erailak izan zirela. Tubacexen azkenengo 10 urteetan ere bai, 11 izan direla lan istripu eta hildakoak, eta espreski justo bereziki 3 hilabete horietan 2 langile izan zirela erailak, 25 urteko gazte bat Laudion lanean zegoela, horrek zuzenean jotzen gaituela gazte hori, eta 3 hilabetera hemen Azeralaban beste langile bat. Eta egoera eskualdean zen apur bat, lasailegia, guztiz normalizatua zegoen eskualdeko langileria lanera joan eta etxera pinu kutxa batean bueltatzera, eta horri erantzuna eman behar zitzaion, eta hortik atera izan ziren ekintza desberdinak. Eraildako langileak izeberjaren punta besterik ez dira, gainera. Eskualdean bizi dugun prekarietatea eta prekarizazio egoera gorantz doa, gero eta prekariagoak dira lanak, eta zuzenean gazteoi, gazteok implikatzen gaitu horretan. Tubacexek kriston propaganda izan du zeukan dual eskaintzarekin, eta zenbat gazte izan diren bideratuak enpresa horretara, gerola lana izango luketelakoan, baina enpresara iritsi eta topatzen duzuna prekarietatea, istripuak, hildakoak eta lan baldintza kaskarrak dira. Testu ingurua hori izan da, guk momentu batean Ernaiko militanteok hartzen dugu erabaki bat, egoera desnormalizatzearena, prekarietatea, lan istripuak eta geroz eta gehiago eguneroko gia zirelako, eta ulertzen genuela, ezin ginela ere besoa gurutzatuta geratu momentu horretan, eta hor hartzen dugu erabakia, gure gorputzak ere inplikatzearena bataila horretan edo prekarietatearen kontrako bataila horretan. Lehenengo ekimena egin genuen hori aipatu izan den, Laudioko Tubacexeko plantan 25 urtetako gazte bat hiltzen da, gainera ikaslea zena, dualeko kontratua eta zeukana eta bar, eta ekimen ezberdin batzuk egin genituen, esan bezala helburua izanik prekarietateari pixka bat, edo langileria jasotzen ari zen kolpe bakoitzari, aurre egiteko edo hortzak erakusteko nolabait, eta hori modu ezberdinetan, bai Laudioko kale nagusia mozten, baita Amurrioko enpresako sarrera eta mozten, markaje ezberdinak egiten, eta pixka bat, izen eta abizenak jartzen ere bai, langileen erailketa horien erantzulei. Ekintza horien ondorioz salaketa bat jaso genuen, enpresarena. Salaketa horren helburua azkenean da gu kriminalizatzea, eta gu esateko apuntuen biran jartzea apur bat, haien zabor guztia estaliz, azkenan horren atzean izkutatzen dena da enpresetan dauden prekarietate guztia, langilekiko presio horiek, ez dakiz zer, eta azkenean enpresak egiten duena da fokoa gugan jarri, hauek etorri dira hemen ez dakiz zer egitera, zikindu digute enpresa guztia, ez dakiz zer, eta 5.000 euroko izun bat jarri digute guri, eta guk azkenean egin duguna edo uste dugu egin duguna behintzat dela apur bat langileriaren errebindikazio legitimoak modu batean kalera atera eta lehen esan dugun bezala desnormalizatu
gaur egun dauden lan baldintza eta heriotza guztiak, ez? Ez dugu ikusten zerbait normala bezala, eta inork ez dugu ikusi beharko zerbait normala bezala, ez? Eta orain, behin instrukzioa fasea bukatu dela, orain gaude apur bat epaiaren zain, eta epaiaren aurrean ja esan genuen guk egin genuela, uste genuelako ondo egiten ari ginela, ez? Eta horrekin aurrera jarraituko dugula. Urte beteko da ekintza horiek burutu genituela, eta zoritxarrestu bat zezen bi langilek bizia galdu zutela, ez? Eta ekintza horiek egin genituenean, da esan genuen, ez? Ekintza horiek egiten genituela, nolabait prekarietate lan heriotza horiek salatzeko, baina baita bai enpresa honetan, bai eskualdeko enpresetan bizi zen prekarietatea salatzeko, eta urtebete igaro den honetan, denborak arrazoia eman digu, Tubacexek jarraitu du bere praktika esplotatzaile berdinekin, eta agerian geratu zen martxoan COVID-19 pandemia hasi zenean, enpresa nolabait langileen osasuna alde batera utziz enpresa ixtea erabaki ez zuenean, produkzioa gelditzea erabaki ez zuenean, agerian geratu da bai nolabait detektibe pribatuak ordaindu dituenean langileen atzetik joateko, eta nolabait langileak presionatzeko eta jasartzeko, eta agerian geratzen da berriro orain, nolabait pandemiaren aitzakiapean 150 langile kaleratu nahi dituenean, ez da, uste dugu, nolabait, badatozela garai ilunak, ez bakarrik Tubacexera, baizik eta eskualdera, Euskal Herrira orokorrean, eta langileria gogor kolpatua izango dela urrengo hilabetetan, eta duela urtebete esaten genuen bezala, berresten gara duela urtebeteko mezu berdinean, egoerari erantzuteko, dagoen modu bakarra dela egoerari aurre egitea eta antolatzea, nolabait besoak gurutzatuta, ez diogula emango buelta egoera honi. Horregatik, ezinbestekoa deritzogu borrokatzea, antolatzea, eta nolabait langileriak bere osotasunean aldarrikatzea, eskualde honetan duintasunez bizi eta ikasi eta lan egin nahi duela. Zentzu horretan, datorren irailaren 17an Tubacexeko langilek greba, mobilizazio egun bat antolatu dute, nolabait salatzeko hemen eman nahi diren kaleratze guzti horiek, eta gu bertan egongo gara, kalean egongo gara, eta garaia da, eskualdeko gazte guztiak, langile guztiak antolatzeko eta kalera ateratzeko, eta gurea dena defendatzeko.